Guri bezain beste gustatzen baldin bazaizu gazta, agian 8 datu hauek ezagutuko dituzu. Gaztaren ekoizpenaren arrastu zaharrenak orain dela 7.200 urte ingurukoak dira, eta Kroaziako kostaldean aurkitu dituzte. Hainbat ugaztunen esnea erabili daiteke, besteak beste, behi, ardi, auntz, bufalo edota gamelu gazta egin dezakegu. Ohituraz artzaina bera zen gazta egitearen arduraduna. Lehen gazta fabrika 1815 urtean ireki zuten Suitzan. Ingalaterrako Victoria erreginaren ezkontzako oparia, 250 kilotik gorako pisua zeukan gazta bola izan zen. Gaztarekiko pasio eta obsesioak izen zientifiko bat dauka, turofilia. Batzuen ustez garraio errazten duelako izan ohi du forma borbila, baina gazta era uniformean ontzeko ere balio du. Grezia da munduan gazta gehien kontsumitzen duen herrialdea, urtean 27,3 kilo biztanleko. Gule gazta da munduko garestiena. Serbian, Balkanen inguruan egiten dute asto esnea erabiliz.